Arkimedesek esan zuen, emaidazue puntu finko bat, eta mundua mugitzen jarriko dut. Eta orain Arginanok esaten du, emaidazue mobil bat, eta dena mugituko dut. Bai, kontratuak, aldatuko ditut, piztu telebista, erosi gauzak, saldu ere bai, gauza pilo bat. Honekin, traste txiki honekin, danetik egin alda, errezetak irakurri, kozinatzen jarri, ikasi, eta ingoeten ade bai, gonbidatu egin mezu bat bialdu, ez da torreta. Venga, listo, listo dakat. Ai, Arkimedes jakin izan malu. Ala, de, gala, jakingo bazilan, honei bira ongo guan. Bueno, lagunak, hementxe da gurekin, Iñaki Tejedor, hori ire izenadek, baino sare sozialetan, Iñaki Gastro, ez da? Hori da, bai. Gastronomia egin zer ikusia, seguru. Bai, hori da, ikustezun modun izena asko non bentsau, Iñaki eta gastronomia hartu, eta lotu. Bateratu, bai. Eta horri biltzeaiz, eta ire mugikorradek, ire trasna bakarra erabiltzeken arreta guztik montaiek eta tanaiteko? Bai, mugikorra, fokotxo bat, bitripode ziztrin, eta horrekin ja daneako, euket, esan dezun modun mugikorra gaur egun daneako ematen do, beraz. Erres. Aitak ezate, zera batuta, ez tekin zeratik enbialdu izuten eskola, hobeto zan telefonu egos, eta ez ozen galdeu, eta beti telefonu egitzen zuen. Bai, bai. Nik atxiz lamar, haude, gau trizkantza, eh? Nik uste detorkizune, nolako zehote izango ala, ze oinere umek, hortara denbora guzien. Bueno, ingo deuna da, errezeteatxo bat, Iñakin sare sozialetik hartu deuna, eta gure ikutu txua emango dugu. Ados? Bai. Adilagunak, errezeta erra, eta gonbidatu pare bat. Bueno, lagunak, eta Iñaki, bueno, ez dakizuri garatu behar dizute, baina, bueno, ingo ditugu bolo bantxo batzuk, parmiñana erara. Eta ingo deuna da, behitu hemen dakau, milorria ingo deuna da, bakizue, bolo banak prestatzeko inbierdeula bat osoikan moztu, eta bestia berdina, baino erdikoa moztuta. Ingo ditugu zuringokin pegatu, eta laberatu. Eta goio, beteko deu, ba, hemen dakaun nasketa honekin. Ingo deuna da, tomate lehorra. Hemen dazkau intxaurrak, baratzuria eta gazta birrinduko deu, majau antzeko bat ingo deu, eta hori gero bolo banan barruan jungo da, baino ez hori bakarrik. Gero baita ingo deuna da albergini hau, zuritu, salteatu, murriztu pixkat, eta baita ere bolo banan jarriko deu. Eta hori gutxi balitz, ingo deuna da gero gazta raiaua pixka jarri gainean, baita ere hemen dakaun gazta krematu hau, eta ingo deuna da bertan jarri, laberatu, bertan labian urtutzia eta kurruzkari gelditzia, eta kanpuan ingo diuna da albaka fresko pixkagarri eta gorringua. Ongi? Bai, bai, bai. Eta bigain. Kurruzkari bat, azure, gio baita ingo diuna da gaztakin platerea botako deu, gazta kurruzkari bat ingo deu, gainen jartzeko ere bai, zeatik anbitu, hau da, gazta barruan bakizu bigu biluna dana, kanpotik handaka gazta mota bat, eta barruan xamurra. Eta hau, sartuko dugu lagian, baina ez da inkurruzkari geldituko. Horregatik jarriko diogu bestia, bale? Hau da, burrata bat, eh? Burrata xamur bat. Eta gero, lagungarri ingo dugu saltxatxo bat perretxikokin, ingo duguna da, kasuntan barrengorrik erabili, ingo dugu tipulatxak zuritu, ondo-ondo gorritu, gero bestara botako ditugu barrengorrik txiki-txiki inda, eta hoi ja murrizteko botako dugu siape pixkat, botako dugu ardo gozua, eta gero hemen dakau salda, salda kontzentratua, botako dugu labaitare hori, ur pixkat, utziko duguna murrizten, eta bugaeran esne gaina pixka botako dugu krematzeko. Gatza, piperrautza, eta puntuan jarriko dugu. Zurian antzeko egin deu, ze aldatu deu? Bueno, saltxa honekin ikuste toke berezia emango diola, nire errezetak ez zeukela, baino, izu gauzak, ba, beti, probatzeko beti, eta ikertzeko dira. Beti, gelditu berta, gelditu garen berria, tamin gaina inbaten dugu, bai, bai, vale? Bueno, ingo deuna da, nik bolo banak moztu eta martxan jartzen gu nahiz laberatzeko, eta zuk lagunduko jasuna da, tipulatxa horiek zuritu, eta txikitzen jungo zea, ba, martxan jartzeko, vale. Saltxatxua inberdeuna, bueno, saltxatxua. Ez dugu birrinduko, utziko dugu murrizten, eta gero ikusiko dugu txukuna lima da, oea, oetxo bajarriko dugu barrengorrina,
gero gainen bolobana jartzeko. Venga, eta hau esan da, kontatu haue guztiei, bai. Zure sare sozialetan ze topatuko deun, Iñaki Gastro bertan. Jo, ba, nire sare sozialetan bereziki aurkitzen dana da, ba, bueno, errezeta oso simplek, ze ni azkenen ez naiz sukalaria kontsideratzen, ze ez dut horretarako ikasi. Azkenen nire preso guztia izan da, ba, bueno, autodidaktikoa etxen, gaur egun, ba, bueno, bideon bidez eta liburu bidez. Eta ze gustatzen zaizu, etxen sukaldatzia, o etxen sukaldari... Bai, o... bueno... Oikastea junitzen da tokatzen zitzaizun ja sukaldian ibiltzia, edo nola zitzan, hasiera nola izan zan? Gehio jatea gustatzen zitzaidan, baina, bueno, neskakin independitza unitzen, eta bietako batek sukalda huartzen, eta, bueno, hortu norra sinitzen. Bai, vale. Egia zan, ze gauza hona dan, sukaldatzen hastian horreantzako bere gustok eta goxatzen, eta bere errezetak iten, ez da? Bai, bai, bai. Eta hor dazkazun errezeta hori guztiak, zatik, hori ez da gure etxeko janari, ja, hor danetik handakazu. Bai, bueno, saiatzen aiz pixkat, berezik dien gauzak iten, baino, ia danak errez errezak dia, ze, bueno, esan dizuten modun, ba, bueno, ez dauket prestakuntza hori, eta hor dun, ba, nahi dut nere adineko jendean zat, edo, bueno, sukaldea hain ondo ematen ez daion jendean zat, ba, bueno. Baliagarri izan, bai, hori da. Hola, baliabide hori aukete, eta segitun prestatzen dituzte gauzak, etxen ongi gatzeko, gaina oin gabonak diela, jode. Eta nola zizan augustia? Zue irikizen un... Horri aldea gozare sozialetan jarri zinean, desantzun behitu. Zeo zein berde, jendea irakusteko, nola izan zan hasiera hori? Ba, esaten dizuten modun, gehien gustatzen zaitena berez jatea da. Vale. Eta orduan, ba, bueno, jatetxek nahi nitun gehio erakutsi, ze beti juten itzanen, ba, bueno, hori, neuken pixkat joera hori argazkik ateatzeko, eta, ba, familiko WhatsApp talden bialtzeko. Eta, hori, justo, ba, gero, konfinamendua iritsi izan, eta hori dana, eta nola jumarga bajatetxetara itxita ba daude. Bordun, etxen jarri nintzen, gustau zitzaidan, eta, ala, grabatzen hasi nintzen. Konfinamendua biztak zenba gauzek harretu nintzen. Bai, bai, bai. Ba, dos, eta nola izan zen, gora txatzea lehen da biziko errezeta prestatu zenduna eta igo zenduna? Jo, ba, lehengoa izan zen, oso errezeta erreza, dala guacamole bat. Bai. Eta, bueno, jo, badakigu oso simpla dala, xamur-xamurra izan behar dala, eta goratzen nahi zinola, ba, jo, kriston toskoa, hola, oso arraroa. Baina, bueno, mazakoteatea zan. Bai, oi, mazakote. Baina niretzat goxoa eta higo inon, baina momentu honoin ikuset eta esatet. Jo, nola higo non, ba, hori, momentu hortan, bai. Eta ze bat ikatea zan, hain mazakote, ze gertatu zitzaion horri, ba. Ba, bueno, azkenen tipula zatik erraldoiak ziren, eta, bueno, ba, esan... Ezakite esan gelitu nik espero non bezala. Bai. Momentuan bai, baina guen nik uste zuta, ez atzera, ba, jarrekin ditu, ez da? Bai, hori da. Bueno, hemen erabiliko, gero gorringo txua jarriko izkio gainean, bolo banai, labetik ateatakuan, eta jarriko dugu ure peletan epele-peleoteko gainean jartzeko. Eta ingotena da, zuringoa erabili, hau peatzeko. Bale, mango jotola pixkat, eta zuringo lagunduko jo peatzen, eta gaina labetik ateako ja, brillito gehiokin. Horren, emango jo emena aurrena, hueltan bakarrikan, zeatik aniskinetan jarriko jo, beste pusketa, eta gero gainean ebai, emango jo txukun-txukun jartzeko. Eta, Iñaki, askotan gertatzeik adibidez errez eta gaxi atea, errepikatu berra, edo nola, bai. Nola moldatzituk historiak? Ba, daude batzuk asko errez izitzen dienak, eta, bueno, ba, orduan momentu hortan, bueno, pixka desesperantea, ze botatzez hor grabatzen pila denbora, eta gaizki ateatzen ba, bueno, normala pozik ez zeotea, baina kasu horretan, ba, berriro tokatzen da grabatzea, eta ez dut igotzen. Bai, jende kaskotan bakizu ze galdetzeiten? Esan. Karo, nik plater bat itakon gero igotzen dut bideoa, eta bukaeran proba egiten dut, eta, bueno, jartzen eta aurpegitxo bat oso karakteristiko hola, zera, ba, bueno, goxea dolako. Eta askotan esatei, ate, jo, eta dana gustatzen zaizu, ohendaldiren bat ez zaizuna gustatu, eta... Eta egia esan, dana gustatzen zaitze, jo, sukaldatzen bat gauza bat, eta ez bazai gustatzen ez deti gobehar, ze bezala jendek etxenin bardo, eta... Hora eziteko, ez da? Karo, karo, ba, ba nire atzeko zerbait gertatzen, eta ditu, nire asko ibilinez gara hortik kanda, historias abokado zen, da, mate zin jaten danetik kanda, i dana, itek, dana, jo, eske, ni danetik jati, da, ni kaka esbazekak eta txarra esbazio, nire esatez, dana da ona, eta dana otia dao txarra. Karo. Zeratik, barru nagoztetxiki, karo, ona daude nian, eta lentejake, bai, eta batzu izopa, bai, baina ona da honian, ez da honian ona, bai. Ba, ordu netzitein beste gustatzen. Ta jo, gero ere azkenen, ba, bueno, baldinetan nola esten zean, janari gehiago probatzen dezu edo, eta jo, nikontxiratze... Initeare, bai, ez da, bai. Jo, ba, nere guraso nikontxiratze eto sonde ziziatela zentzu horretan, ze, ba, bueno, txikitatik danetik probaudet, eta jo, dauket gauz kurioso bat, nera amak beti, ba, bueno, horren ingurun parreiten dola, eta, ostra, nigo horatzen naiz txikitan initun bidaietaz, bertan jan nonagatik. Ez bertako paisajeagatik. Vale. Nola dian usainak eta gauzak, bai, bai, bai. Eta zei oroitzapen etortzezik, nundik noako oroitzapen etortzezik bidea. Jo, ba, nire, hola, oroitzapen politena,
lau urtekin edukin ona, goratzen aiz egun baten gerela Tosa de Marren, Gironan, eta izugarrizko mina inon, eta nera mak banila saitzeko esan zuen, bueno, ba, janari pixka tekarri bar diot, zerbait hartu bar diot jateko, la isiliko ongo eta pasako zaiolako. Eta gogondet momentu hori, ze erosizin opil bat gazta eta pantumakakin, simplea dala, eh? Baina lau urtekin praunon, eta pentsatzen bat zapore hori gogora ziten, eta, osea, da, niretzat momentu hori da zaten bakoitzen area, junko, bai, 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 bai. Ze gauza honak. Eta, karo, hortaz gogoratzea janaria gatio, ba, polita da. Dudi gabe, dudi gabe. Eta, errezeta hori indexare sozialetan? Ez, behitu, simplea eta ez etin, baina, bueno, igual, haizu, behitu, nere amai dedikatzeko edo, igual, prestatu berra dauket. Dudi gabe, dudi gabe. Ama gatik, eozer gauza inbiara, eozer gauza. Ba, nik hori dakatena buruan, ebai, nik, behitu, hau, txuak ibadari bai, eh? Baina, nik edbidez, koko usaitzeten dakoitzian, eozeoze, koko dakana, pentsatzen den parafina gaten nahi naizela. Oiba. Parafina, tablako parafina. Bai. Nola lehen da biziko aldiz koko usaitu nunean? Parafina zan... Ostra. Ez dakit, Mateu, eta gustatzen zait, eh? Zatik, parafina horren usaila kokona asko gustatzen zait. Baina, adibidez, nik ustez lehenu usaitu nula parafina kokona koko jan baino. Eta orduan, geho, kokokin inda honien errezita bat, emateu surfean ikuala. Beto, nolako gan, eh? Bai, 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 oidek burua getik da. Bueno, eta hemen txik, ikusi zuen bolo banak zer erreziten dian, eh? Geho, arrotuko da, bai barrutikan eta bai kanpotikan, eta gehiagi ez arrotzeko barrutikan, gauza bat iten zaila hauei. Hartzen dezu, sardezka bat, huelta eman da, emate zaila hola pintxatu pixkat, eta hola ez da inbeste altzatzen. Zergatikan, milorria dakalako geruza mordo bat. Eta zu pintxatzen dezunean, gertatzen dena da geruza bat bestiakin itxatxiten dala. Eta horun ez da inbeste suflatzen. Aholkuak eta ere bai ematituk, eh? Ba, jomre. Artista hautaiz, ba. Artista hautaiz. Bueno, hau, laberatuko deu, 180 gradutan, emango jo martxa, eta bolobana kostatzen zaie pixkatiti, eh? Gainea geatu berdu ekurruxkari, nahi batzutan jartzen dugu boloban batzuk barrutik gordina daudela, eta nahi gustatzen zaie milorria inda egotia, eh? Hemen ingo deuna da. Olio pixka bota, eta iarki moitzen labana, eh? Osando. Eskerrak ez aizen zukalderi. Bestela, eh? Bota bertara. Martxan jarriko deu, eta gero jungo beha gainuntzeko zagaiekin. Oso ondo. Jo, gero, milorrean ingurun hitz egin dezu, eta, jo, gaina, gomendiok emateko kapazitate hori baukezu, ze, justo milorria ondo manejatzezu, eh? Bai, behitu, gauzat esango izut, milorrian historia, izan da, nire etxian, Arginianoko jatetxian, nire hartetako bat ikasi nuna, nire izeko kerakutzi zien, eta nik indituto ojaldriak milorriak eundaka, eta gio kruasanak betire ojaldratuak dira, palmerak ojaldratuak dira, eta nien izan masak itezituna etxian, gurina barron sartu, gio laminadora txiki bagendunan, eta nire bitzen izan beti plegionea, reposo, gio kanpoa, beste, oza, bere lana daka, baino arte polit bat da, eta guztu biltzen izan, eta gila esan, nik, nire okindegian ere bai, gehien eta oberen manejatzen duten historia, asko gustatzen zait, ogiakin ibiltzia. Zeratik, igual nahi zelako inbeste ibili, txokolatekin ibiltzia, asko gustatzen zait, zelena izan, baina milorria da nire hartia. Oia, begiak itxita egiten. Horregatik, osatik, begiak itxita. Gauz bat ema probauta duket, eta, jode, palmerak indauke ubizio bat etxen eskata biok. Hala izate, hala izate, eskerrik asko, eskerrik asko. Bueno, eta zuek, zen bat jarraitza ere askak? Mordoa askak, bai, ja, jode. Berreun mila? Bai. Berreun mila, tigo, hola, eh? Azkenen, ba, bueno, salto potente bat eukiet, eta berreun milara higo da profila, beraz, jode pozik, nola izan da salto hori, nola inbiardia gauza horiek lortzeko, zertan, o zer gauza gertatu biardia? Nik usteet, naturaltasuna dela importanteena, azkenen nik beti, ba, bueno, nera urpegian aizen bezala erakusten saioatzen naiz, ez ez erakutsi behar ezean pertsona bat, ze, bueno, gara azkenen jendek hori nabaritu iten du eta gero lana egunero itea. Nik asko nabaritu edo hain ja egunero bideok igotzen naola, eta jendek azkenen... Eon, ez da? Bai, pelma ematen zaude egun guztia hor, orduan, ba, bueno, adigo daude pertsonak, eta... Eman, da ondo ematen gainea, eh? Zer bat ikan, bai, azkenean danian bezala, ez da? Bizlitan ibiltzena, asko ibiltzen dana, ba, bere arrakasta lortze ditu. Bai, bai. Hemen bizita honen eurra eman bertza jo, eta gauza txugu nin. Bueno, hau esan da, jarri deu... Bolobanak martxan jarritugu, hemen tipulatxak martxan jarritugu, eta bitartian laska baino jungo geha, eta ikusiko zu, bertan dago, asti goxo, eta ikusiko zu, ekitxe bat ingo higue, gerra. Oazin guztia. Gerrak!
Gaixo, Joseba, Eider naiz, Astigoxo proiektukoa. Bueno, lehen aurkeztu genizuen Astigoxo Astigarretan, Susiren etxean, eta guain obradore berrie deunez, ba, Susi ikustea jungo beha, abertze prestatzen digu. Bueno, aurrekon Susik prestatu zigun tarta gozo bat, eta gaur prentsatu dugu tarta gazioa prestatzea. Orduan, kix bat egingo dugu, horretarako masa kebrada edo ore hautsia ja prestatuta jarri dugu, nasketa egin dugu urrai azpiko azenorio eta porruarena, ja prejitu ditugu, eta orain astuko dugu jogurra, arrautza eta gazta birrinduarekin. Hau gero dana moldean jarriko dugu eta labera. Astigoxo da, ba, kooperatiba txiki bat, ba, Susik eta biok sortu deuna. Eta, bueno, ba, gure asmoa da, hori, gozo gintza eta gazi gintzatik ba, bizitzea, eta soldatatxo bat ateratzen. Zigarretan grabatu gendunen, bai, ginen obradorea montatzen. Hemen, bueno, ba, biziola kooperatiba sortzen aizala eta proiektu interesgarri iruditu zitzaigun, eta ba, eskatu genien, aber, lokaltxo bat edo txoko bat izango zuten guretzat. Eta, bueno, ba, hemen gaude, ba, obra guztia egin dugu, eta ja martxan hasten ari gara. Salmentak egiten ditugu azoketan batipat, eta hemen biziolan dendan bertan enkargu bide. Orain arte egiten ditugun azokak die Beasain eta Ordiziko asterokoak. Beasainen egoten geha hilabetean behin azoka berezian, larun bateko azoka berezian. Eta gero, hau baina aste nahi gehala, azoka berezitxoren bat hartu dugu, ba, ataungo festadan, biziolan egongo gehan nomadak gaitun azokan barruan, Zaldibiko harriki egunean, eta horrelakoetan. Ba, kixe errezeta frantzes bat izaten da, baina, bueno, hau Susiren asmakuntza bada. Eta, bueno, hasi ginen kixek eramaten azoketa, ze beti dago amonaren bat, gozorik ezin dola jan esaten duna, eta guk, ba, bueno, ba, eskaintzen diogu gazia. Da gero gainera, ba, Beasainen feri berezi egiten denean, lagunak etortzen zaizkigu bisitan, bermuteko garaian, eta ba, bermutarekin gazia gozoa baino beto sartzen denean, zai egoten di, aber gelditzen den zatiren bat. Bueno, baia nasketa guztia eginda daukagu, orain moldean jarriko dugu. Kixa labean dagoen bitartean, beste gure espezialidade bat aurkeztuko dizugu. Hau da, gure sagartarta, kanela, pinazi eta maspaxakin. Euskal Herrien egiten dien sagartartatik ezberdina da, eta, bueno, arrakasta desente eukitzen nahi da. Azoketan, bueno, razioka saltzen ditugu, ba, bueno, erresagoa da jendeke probatu ditzan ezberdinak, eta, bueno, badau jende bat, ba, momentuan jateko inbidie sartzen zaio, eta horreatik erosten, no? Kixeia usaie da, labetik aterako dugu, eta apaintzeko, ba, lore baten ordez, perrexil pixkat jarriko dugu. Bueno, ba, hemen daukezue, gaur prestatu deun kixa. Probatu nahi badezue, ba, etorri barko zeate biziola, Astigoxoko obradore ezagutzea, eta bestela, ba, Beasain eta Ordiziko azoketan, ba, ikusiko gea. Agur! Agur! Hau, pabikote, mila esker, eta ze itxurak itxe horrek, eh? Egia bai, bai. San, eta ze aukera hona, san. Nire, pentsatzen eneiz, askotan gozotegian jendeak eskatzen dite, eh? Fokatxak eta guain modan daudenak, nola da, mikatxiz lamar, guen zaitateako. Empanadillak, eta beste gaitzian gozo gintza, gazilla, bueno, obradoreko gazi gintzare, gauza egarra da, eta zuek egarrak itxien dezuna. Bezarka da hondi bat, eta jarraitu goxatzen, da goxatu erazten. Hemen tipulatxago en martxan dazkau, pixka zuak etxingo jot ez erretzeko, txiki-txiki indituguta, hemen txek jarriko deu, eta zugun gozea bertarako perretxiko hauek bat txikitzen. Vale. Zuten, jani guztien nahiko kenduta dakaela, eta zure kontuna zu lauki txikitan indena, eta bertara batako deu, vale? Eta nien goetena da, bolo bana martxan dazkau, eta barruan esan deu, majau basartuko deula, baratzuri, intxaurra, tomate lehor, eta gaztana, eta hori iten jarriko naiz, baina lehen dabizi albernina salteatzen jarrikoet. Bale, bi gauza bekudeatuko ditut. Bueno, eta hau esan da, kontatu bihar diguk, hau guztia.
Bakar-bakar egiten dezu, esan dezu, telefono, pare bat tripode, eta zenek erakutsi zu, autodidakta izan zea, o nola kudeatu dezu? Hau bai, azkenen guztiakin izan nahi autodidakta, eta, bueno, ba, pixkat praktikakin hobetzen juten zea, edizio, grabazio, eta, bueno, nivel hori. Hombre, egia da, bai. Hoi guztia, lehen nuetzen duen ezer reeditatu, o igual zure o... Ez. Osea, nire... Lehenengo aldia izan zen editatzen ona behin bideo batin honen, eta, bueno, ba, kontrola honitzen gustatzen zitzaidala, hombre, ez zan kriston eduki profesionala, baina hori esan dizuten modun, ba, bueno, hobetzen juten da, pixkat finura hori lortzen duzu, eta... Zerrekin goxatzen dugu jo, Iñaki, iten deken ian, montaiak iten duken ian, daztatzen basekiat baiez, baina bai, oikenduta beste denakin, o igual... Sare sozialeta higo eta jendiak erantzuteik enian, no? Etxekia, bueno, hori polita da, baina konparau behar baldin badet editatzeak ordua eta grabatzeakoa, editatzeakoa, igual, ze, bai. Karo. Ja, materiala egin da dao, ez da? Bai, lan karo. Potolu egin da dao, ez da? Ze, joe, grabatzen aizeanen azkenen kontu neuki bardezu, ba, bueno, errezeta batek, ba, 45 minutu eramaten baizu, grabatzen aizala, dana mugitu bardezu lazuk, ordu tardioten zehala, hola. Gutxi gora bera, ba, bueno, bikoitza tardatzen da. Eta, bueno, azkenen noin gabonetan piloa bideo igo ditutela, ba, joe, lankarga handiagoan abarituet eta pixkat denboraz justito ibili naiz baina. Orduan baina egunean bat, baino gehiago ibili aiz jartzen, eh? Bat, egunero bat. Bat, egunero, zazpi egunetan. Osea, hogei, zea, inon, hogeita irur arte, egun guzti guztitan, eta gero pixkat bai... Lasaitu nitzela. Hombre, okorra bizar, la familia giruan. Hombre, bai. Hombre, horre matei zure bai igual iten dezu, egun baten lau prestatu, eta gero pixka lasaio ibili, bai. Eta gero erosketak eta nola... Hori da. Nola kudatzezu zer in, adibidez? Ba, zerrekin? Bueno, ba hori, pixka martxan arabera, ez? Ba, bueno, nire amak adibidez arategi bat dauke urretxun, eta ba, beak gomendatzen dit astetan, ba, bueno, zer osiz ez, eta horren arabera, ba, bueno, igual zer zekeratzen dit, edo, bueno, jatetxen batea jute mana izta zerbait gustatzen bazait, hori replikatzen dut nire modura, eta, bueno. Zer, ona, arategirak horre gauza ona, ez da, igual esatezo amak, venga, gauza hobe daude, eta gaina merke, eta zukerak utzi nola inda, behare bai ere guztien dukeo, erostea juten dian, nahi betu nola inbiar dezuena, hola prestatu. Joe, pena da, gazetan junitzera etxetio, eta orduan, ba, bueno, bertan erosten dutenek esaten ditutela, mai, joe, Iñaki kondo zaintze izu etxen, eta ez nilean eskakin bizi naiz, bera, vale. Etxen bizi dieneako gutxi zukaldatzen, egia esan. Ai, da, baina, bueno, min konbidatuko dituzu, ez dakit, azte burutan ojungo, zea behaiena, oze? Bai, bat, gaina duela gutxi mudau ginen, beraz, bueno, hori, etxea estrenatzeko nik uste aukera politia dela. Etxetik urruti mudauzea, oze, horretu. Urretxun bertan, bai. Urretxun bertan. Oso urretxu arra naiz, Zumarragan bizi naiz oin, ondon daudela, baino, keba. Bai, nik, nire bizitza bertan ikustetze aso gustatzen zaiten herri bat, da, komodo, nao, eta... Ba, horrei heldu, bai. Ondo. Eta Iñaki, esan deka didez, grabatzen nahi izen nian, errezeta batek irauten baik ordu erditen, ordu bete onberra izela, bikoitza egiten. Baina didez, erosketakin, kudeatu errezeta in, grabatu, montaia in. Bai. Azken nian errezeta bat plazaratzeko, danea zenbat ordu behar dituk. Jo, ba, ez de tola kalkulatzen. Egunean bat, eta geldik ganez aizeoten. Hori da, eta gero pixkat markekin kudeatzea, mezuk erantzutea, osea, lan polita da, eta gustatzen zain noski, baino, osea, jendek uste hona, baino lan handiagoa duke. Bai, eta hau, bai. Ireogi bide bilakatuek, ontaz biziaiz? Ni irakaskuntza mundun neon laniten lehen urten, bai. Eta jo, ba, urten pixka dezitu non, ba, bueno, paus hori ematea eta probatzea ea nola dihon gauza. Momentu zondo da eta ikusiko, eta azkenen, ba, bueno, irakaskuntza mundua beti hor dago, eta noiz bai bueltau nahi baet, ba, bakit hor dauketela, baino... Ba, zukaldari irakasle nahi baet, ba, igual, ez da? Igual zukaldari bueno, irakasle eta bilak bateako dira zaitu. Ba, irakasle ez dakit, baino, joe, ikasteko intentzia gauketzea, azkenen... Guantxe irakasleaiz, eh? Jutuen sare sozialetan, baina irakasleaiz, zukaldari irakaslea. Ondo. Informala, baina... Bueno, hemen zer da formala bizita honetan azkenean, eh? Bueno, hauek, behitu, nien peti jetxin dut pixka zua, bestela errengo zaigu, eta hola suabe utziko dugu, eta gehu, parretxiko botatzitugu nian, jarriko dugu pixka eta energia gehiokin. Eta errezitak igotzitu genian. Bai. Ze gustatzen zaio jendia gehiena? Jo, ba, gehien... Gure tradizionalak, bai. Etxekia, aragila, arraia, atzerriko errezetak... Zer nundazkak laik gehiena o jende erantzungo galdera gehiena edo... Oain tartarrak eta olako gotzak, ba, bueno, sukalatu gabekok fama handia aukete. Gutxi iten ditut,
bikotai ez zaio gustatzen, eta, bueno, ba, nik bakarri jateko bat zai gustatzen, ze, bueno, bere... Iten dezuena danatxian jatezu, ordu. Bai, bai, eta, jo, behai gustatzen zait ere, gustatzen zaiola ikusta edo, ze konfiantza puntu hori ematen dizu. Baina, bestela asko gustatzen zaio jendea, e, ba, bueno, pixka, olako gauzak, ez, ba, boloban bat, edo, pintxo bat, ola, ordu erditxo niten dana edo, baina berezia dana, eta, errezak dien gauzak, bideo motz-motzetan, pim pam pum. Eta gero, ze feedback jasotzen den jendeana? Jo, ba... Nik... Hau, ja botatzen hasiko. Vale, nago, eh? Osondo, opa. Nik nahi eta igotzet beti bideoa ordu berdinen. Azkenen, ordu bitan, ordu bat akaldean nunda jendea. Nere kuadriakok daude edo lanen, edo unibertsitaten, edo dana alakoa. Ordu nahi eta igotzet ordu horretan pixkat txintxatzeko. Eta ordu, ba, feedback gehiena izatea ba, lagunena edo kaguen... Ordu hauetan ez zigo. Baina osia sartzen naiz eta guainik este bazkaldu. Hori da. Baina kio adibidez, zer jarraitzaile gehiago azkak? Nazioartekoa, nazionalak, euskalduna dia gehienak, ba, en... Oinarte, bai, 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 bai. Azkenen, ba, bueno, datu horiek guztik, ba, zera, idatzi eta iristen zaizkit egunero. Bai. Eta, bai, Espainin, bai, Latinoamerikan bereziki jarraitzaile gehienak daude. Euskal Herrin asko daude, baino bereziki Madrilen eta inguru horretan. Bai, eta... Bueno, komunidadi haundillo dian lekutan, claro. Bazkenian bajaren de gello jarraitzeko, ez da? Eta adina handiko, ke? Bai, ni... Osa, kastetxoko, eldua gello jarraitzeko, bai, bai, osea, ni oinko duntura unaiz, bada, hola, jendea, ostra, irurogei urtetik gorako eta hola, saretan ibiltzen dienak? Saretan, en basekiat Instagram mendazkakela mordo bat, ze sare sozial gellotan idiozen de gello dukia? Ba, TikToken adibidez, ez vale. Hainbestera biltzen, berezik Instagram, baino baita ere, ba, noiz behinka edo igotzen deten berdina. Eta lan berdina igotzen de bietako, o kudeatzen de lan bat bateako, eta igual TikTokeko azkarrago baiten dek, edo nola iten deko hier? Berdina, bai, bai, bai. Gehiro abiltzen dut pixka, ba, birziklatzeko modun. Bai. Hemen igotena horra igotzen dut, eta pasatzen dena pasako da. Eta adibidez, jendiak erabideen iten dixikire errezetak eta keska galdetzen dixkik, edo... Bai. Edo bialtzen dixkile behak indako errezetak, edo... Argazik bialtzen dituzte, edo eta, ba, bueno, zalantzak idazteko idazten dute, eskerak eman, danetio dau, bai. Zein da zalantzak egitzituena gehienakola? Jo, ba, asko galdetzen dute, aber, nun erosten dituten, ba, erabili dituten, ba, bueno, osagaiak, edo bai. Zaiz, ba, bueno, Donosti edo Bilbo edo lako iritan, ba, bueno, edo kostaldeko zonatan errezago bia delikatesen dendak eta aurkitzea, baina herri txikitan uretxun bezala, ba, bueno, supermerkatutan ez dago batzutan behar dezun dana. Eta, dana irantzute jok, danan gainean eoteaiz, edo... Bai, ni saiatzen aiz gau guztitan sartzen, loin baino leno, mezu guztik erantzuten. Horiek arragaztetako bat, ez da? Bai, kasu itia, ez da? Bai. Zazkenen nik, ba, bueno... Bertan laniten nago jendeaga, tio, jendek ikusten bait, ba, bueno, hobeto doa gauza, eta, jo, ba, eskertzeko modu bat da, zuere, jendean pendiente gotea, ez? Eta, esaten duen bezala, hau, ogibidia da, gaur egungo gaztek eta nola, esatu, ba, nik YouTuber nahet izan, nik Instagramena, nik influencerra. Ai. Baina, alda ondo bizi hortatikan? Nuiz hasi zeia bertatikan bizitzen? Jo, ba... Xoxak nundik ateatzen dira hor? Kuriosoa da, ze, bueno... Berez, jarraitzaile garrantzia dukete, baino ez hainbeste. Ni goratzet, 1000 neuzkenen, ez nola ez erira bazen, hobi bezala jarraitzen hon, eta pozpozik neon. Eta jendek esaten zin, ostra, zu horre hongo zea kriston dirutza egiten, eta etza nola, orduan, ba, bueno, pixkat pertsonan arabera da, eta gauza horiek nola kudeatzen dituzunan arabera. Ni gaztea izan da, ba, bueno, ez detondo ezagutzen mundu, zakit, enpresan mundu hori, eta orduan pixkat kostau zitzaidan irabazten astea. Baina, bueno, eta horri labazten dezu Instagram mitartez, sare sozialen mitartez, esponsorrak sartu zaizkizo, esponsorrak dira. Bai. Sare sozialak berak ez do, ez erro daintzen. Ez errez. Bueno, hor, indizkiu lanak, iepa, horre nahi guelta mamertziot, osondo, horre ire bi guelta maizkio nahi baek. Jo, eta gero pixat, gauza nahi zut komentau ze... Bota. Karo, oain bai daola beti pilpilien, ba, bueno, ez hori de youtubera izan nahi, edo Instagramerra, edo dana dalakoa. Eta nik, osea, ideia horren partaide ez naiz, berez, zenik profil hau inon gustatzen zitzei dalako ez dirua irabazteko intentzioan horren ukelako. Horren bilakuten bai, edo... askotan zaila izaten eka, claro, ikin berdek zoze bai, flowak in, zoze gustatzen zaikelako. Naturalki, naturalki. Iristen ba, iritsikoa, baino ez bai ez du gozatzen, eta dirua gati egiten ba ez du edo fama gati oze, ze grazi dauk. Igerriten de gainez, bai, da? Bai. Eta hor dut, ikire burua influencer bat bezala ikusten dek edo... Ez, pixka, yes. Ba, bueno, sukaldaritza mundua gustatzen zaion pertsonan, nun bideok igotzen ditun, eta gozau egiten duen, eta jazta, ba. Eta jazta.
Bueno, hor, itxura errazekak horrek, eh? Perretxikoa txiki-txiki ondo indituk, emere alberdinia danzan dakau, eta ni mazagoa egiten nahi behitu, eh? Azieran bota ez batzu ja, zeatik danetik botatzen batzu, eta batzu ipusketa ondi balin badago bertan, gero kosta itea, papilla itea bertakin. Orduan aurrena batzu jaingo deu, gero, jungo gea, intxaurrekin, gorroa, eta gero ere bai, sartuko deu, tomate lehorra, baina fin-fin ingo deu. Nabez, junta itea hauek, tira finak iten, gio bertara sartu eta errexako naztutzeko dena. Nik ebai hau botako ekanpoa, eta labanka bat emango jot, barroa sartu aurretik. Bueno, eta guain, nire erreal zale amorratua naukela, basekia kolaborazio egiten aseizela. Bai. Nola aseiz errealakin kolaborazio egiten? Jo, ba, bueno, kontaktau ziaten, realak nahi dolako pixka, ba, bueno, gure Gipuzkoaren entidadea erakutsi edo, eta kontsiera dute kulturan parte garrantzitsua dela sukaldaritza. Gastronomia, bai. Gabe. Eta nahi... nola ez Iñaki hombre, gastro. Hori da, eske, izenen bertan da honez. Bai, eta hori, ba, nahi zuten pixkat pertsona gazte bat, hola, arralzalea, futbolzalea. Eta, bueno, kontaktau ziaten momentun, ja, ideia, ba, bueno, oso deigarria iruditu zitzaidan. Eta, bueno, proiektua pixkat suabe hasi da, ze, jo, zenen errealan garrantzitsona futbola da, oain gauden bezala gaude. Eta, ba, bueno, ez da ezin dut... Goian gaude, goian. Ba, protagonismo dana ez da ezin dut nire profilak eraman, beraz, suabe hasi gara, eta pixkanaka, ba, bideo gehiago igotzen jongo gara. Bai. Ona. Bueno, eta bideo horietan, ze eskatzen dizue? Badakit nik batean bat ikusen, baina jendea ez du gara nantzako ikusi, ze ikusiko dugu bideo horietan? Jo, ba, intentzia da pixkat ere, inguruko taldeekin, ba, harreman polita sortzea. Adibidez ezakit, ba, bueno, Valentzin aurka jolasten badute, zerbait esateagatio, ba, arroz bat ingo dugu. Vale. Iten dugu arroza, bertako... Kuku bat ingoaiekin, bai, hori da. Eta hola, ba, bueno, pixka Valentzia jarraitzen duten zalek, esan gute, jo, ze politia errealak indigun kuku hori, eta, bueno, pixka, ba, kultura eta harremanak eta lotzeko, ba, hori, talden arten ba, politia. Egitza esan janakin betitan alotzea, ez da? Bai, hori da. Zein ez aio jana gustatzen. Bai, azken nian janakin dan alotzen da. Bueno, hemen txe, esan bezala, mahaua, ikan indadakau, zati dan dana txikituta gota deu, bi buelta emango eski jau, eta gero agutziko deu, ni ustez prest, gazta raiatu abota, eta boloan anparruan sartzeko. Hau martxandak hau, hau pixka txukunduko dugu, eta bitartian jungo geha erreportaitxo bat ikustea. Zehazki jungo geha kuarto imitat, gaztandegi bada, Bilbon da ona, eta bo. Ikusiko zu, ni xagutxi giba naizela, eharra lekua. Kaixo Joseba, eguerdion. Gu, Olga eta Gentzane gara, eta gaur Bilboko erdialdean dagoen gure denda polita ezagutzera etorri zara. Kuarto inbitat deitzen da, eta, bueno, ongi etorri. Ba, kuarto inbitat proiektua duela 5 urte hasi izan, Olgaren eskutik, Labairuko merkatuan, Bilbon, eta duela hilabete eta erdi gitzi gora bera, biok elkartu eta Bilboko erdialdean ireki dugu denda polita. Merkatuko postu horretan gehien bat gazta saltzen zuen Olgak eta bueno, ba, denda honetan geneukan ideia esan ba, gazta guzti hori saltzea ere, baina baita ere gazta horren inguruan doazen beste gauza batzuk ere saltzea. Adibidez izan daitezke garagardo artizauak, ardoak, mermeladak, txokolateak, saltzak, danetari daukagu. Bueno, eta nola ez gazta denboraliaren arabera ere ba, aldatzen doa, orduan beti ez daukaguz gazta berdinak, udan ez dagoz elako neguan bezalako gaztak, eta neguan ez dagoz udakoak orduan aldatzen doaz. Bueno, eta gauanetan gaudenez, proposamen bat egin nahi dizuegu, zuen mailak dotore-dotore jartzeko, eta da gure dendan oso ezagunak diren gazta laktikoak ezagutzea. Bueno, ba, gaurko gunean gazta sorta bat prestatu dugu, danak direz gazta biguna, baina gazta bigunen artean ba, gazta laktikoak aipatu nahi ditugu. Hauek izango lirateke, honen berezitasuna da kuajorik ez dabela behar, eta esnearen bertan dagozan bakterioak azidifikatzen dabe esnea, eta likidoa koagulatu egiten dabe beraie bakarrik. Orduan ez dabe gehigarririk behar. Laktikoei dagokienez, ba, bueno, ba, jatorri desberdinetako gazta batzuk prestatu dugu, 3 frantziakoak, bat jaenekoa eta bat euskalduna, gipuzkoakoa. Bueno, ba, lehenengo gazta, hau izango litzateke, Elkano gaztagunetik dator, ondo ezagutzen dozue, gertutik datorkigun gazta bat da, rulo forma hau daukanez, normalean pentsatzen dugu ahuntzaren esnearekin egiten den gazta bat dala, baina kasu honetan ardiaren esnearekin egiten da,
eta bueno, ba, Ikerrek bere gaztandegian egiten duen gazta oso gozo bat da. Zapore aldetik oso freskoa eta oso erraza jateko dan gazta bat da, eta tekstura aldetik, naiz eta azala holan iluna ikusi arren, ba, guk animatzen dugu bezeroak, ba, azalarekin berarekin jatea, ze oso krematzua da, oso zaporetsua, eta bueno, oso gozoa egia da. Bigarren gazta hau Jaenen ekoizten da, eta ardi esnearekin egin beharrean, ahuntza esnearekin egiten da. Zapore aldetik, ba, ere oso freskagarria da, ahuntzaren esnea oso nabarmena da, eta kasu honetan ere, azala jatea oso aproposa da. Bueno, eta hirugarren gazta hauek, Frantziatik datoz, 13. Mendean arabiarrak Frantziara heldu zirenean, ba, gazta hauek ekoizteko ohitura ekarri zuten, eta horregaitik ba orain Frantzian honelako gazta asko mota egiten dira. Danak direz, bueno, gehienak egiten direz, ahuntzaren esnearekin, eta hemen bertan daukagu izan hiru hauek, ba, ahuntzaren esnearekin eginda dagoz. Gaurkoan, gazta honetan oinarrituko gara, Xabixu izena dauka, forma oso kuriosoa dauka, eta baita zaporea ere oso gozoa da, eta edozein gauzarekin jateko aproposa. Gazta laktikoi dagokienez, esan aldizuet, ba, laktosa maila oso basua daukatela, laktosarekin arazoak daukaten pertsona batzuk, ba, beti joaten dira gazta zaharretara, laktosan maila gitzia daukatelako, baina baita ere hauek oso interesgarriak direz, ba, arazo txiki horientzako. Azkenengo hiru hauek laktikoak ez izan arren, oso gozoak baita ere dira, gazta azal bigunekoak, eta hauen artean, hau aipatzea gustatuko litzaidake, Gernikatik datorrelako, Bizkaigane gaztandegitik, eta ekarri dugusan azkenengo gazteetako bat da. Bueno, Joseba, hemen daukazue gure gaurko proposamena, eta beste baten nahi badozue ikusiko gara, beste gazta batzuei buruz hitz egiteko, eta mila esker gure dendara etortzeagatik, eta ondo ospatu gaurko egunak. Aupa, neskak, oin ere paraizua da, ez dakit zergatik muntatu nun obradore bat, aia, ama, esi gazta salia naizen, zema motatakoak, eta dana balekuak, eh? Egia esan gaztak, eh? Bakoitzak zozertako balio du, eh? Nik egunero gazta pixka jate, bai, diferente, egunero. Balak izu esaten duela gazta egunero jan bihar dala. Eitu. Baina gazta bat egunero, baina urte guztian gazta bat. Opa, bai. Busketa txikilla, eh? Busketa txikilla. Hori nik ez zepulertzen, handia izan barra bai. Ez egin dirauten gazta batek etxian. Bueno, oide, gorri, ardo gozua bota, gero siapia, salda pixkat, hor dakauna salda konzentratu botako jozu, bai. Ur pixkat oidena ondo diluitzeko bertan, eta gero ja, dena murrizten danean, ez negaina botako diozu, bale? Eta nik inbiar detena da, bologanak atea ditugula betikan, ikusizu zulua arrotu zaigula pixkat. Baina ez da zer gertatzen, zein godio, hartu bihatza, o hartu goiara bat, bihatzakin ez ibiltzeko, eta ingo diuna da, barruko jaldria, barroa sartu. Barroaino sartuko jo, zertako? Ba, leku eukitzeko, osagaiak ondo sartzeko. Hor dingo diuna da, bat, bi, iru, talaurak, ingoitut zulatu. Lehen da, zi, botako jot, indeun mahaua, botako jot, albergineak ere bai, eta laberatu ingoitugu. Mahau horrei, falta zaitena da, gazta raiatua botatzia. Eta listo dakat. Bizi jaiz, eh, Iñaki, lanian, tita, tita, jatetxe bat irikitzeko moguan, hau. Ah, ez dut uste. Ez? Nahiago jatea jutea, bai, irekitza baino, bai. Asko jutea iz, ez da, jatetxe eta jatea. Lagain aluan pandemia eta gero hasieran hori hortadik atzezinan, gero errezetak itea, hori laga atalakazu o jarraitzen dezu? Ez, jarraitzet bizkat, baino hori ez ditut kritikat kiten, baizik eta gustatzen bazait toki bat, gomen dago iten dut. Bale. Zaitzait gustatzen toki batea jutea eta esatea hau txarra hau ez zai gustau, ze nik uste dut pixkat, ba, azkenen jarraitzaiek bauzkezu imagen txar hori ez dezula eman behar, ez? Bai, orduan, bai, gustatzen bat zaite esatu, gustau zaitela, jendek nahi dago. Hobeto ez errez esan. Bai, bai. Baina ez da profesionala, ez ezer baizik eta, aizue, hau gustau intzait pena merezido, pasa hori. Vale. Eta zeiten dezu, adibidez, errezeta guzti jartzen dituzu, o jande, probatu esun dana jartzen dezu, ateratzen dezu, o gustau zezun platertxua, edo... Bai, ba, jo, enaiz juten grabatzeko intentziakin, beti iten dut, ba, bueno, pare bat bideo grabatzen dut, estorin igotzeko dena alakoa, asko gustatzen bat zait, esatez behitu, bideo bat merezido, edo plater honek, edo plater guztiek, baldin eta zenba gustatu zaiten, ba, bueno,
ezberdin iten dut. Ba, horren... Beti berdin ez orduan. Bai, hemen gauza bat ingo da zubitu. Raiatuko bai. Zu hemen gazta. Perfecto. Bi, oh, tontxorra bat ingo zu, eta horrekin kurruzkari bat ingo dugu, bale? Vale. Zutan jarriko dugu. Bale, hau listo dakau, eta hemen naztu, eta betetzen hasi bihar naiz. Zer nahi ezu, oso oso aitea edo bi txikitxo? Ik nahi egen bezala, bi txikitxo, vale. Venga, bi txikitxo, sinobe. Eta jatetxek, deitzen dizuen, abarmentzen du esate, jode, Iñaki, eskarrik asko egon zea, eta jarri ekau, eta torri bai, ditu hori daztatzea, eta... Hori da. Itz egiten dute gero eskertzeko. Hori, nien aiz juten jatetxe eta deitzen baiat esaten baiat aizu. Nahi dugu gona etortzea, ez, ni juten aiz, nik nahi egiten jatetxea. Vale. Gustatzen bazait aurrea. Eta bai, gustatzen, gero itz egiten dute ba eskertzeko eta, ze azkenen, ba, bueno, funtzionatzen dute bideoiek eta... Jo, nik uste eta azkenen zerbitzu ona ematen baizue, eta... Eta pozik ateatzen batzea, ba, bueno, pixka eta aukera hori baukezu publizitatea emateko edo, ba, eskertzeko, bala. Ba, ezin jobe, bai, noski, bai, ez momentu honba pasa ezu, behaiek emedezi dute, zen balan ditu, bai. Ezin jobe, vale. Ezin jobe. Igual, intza pixka tontor gehiokin, vale. Bai, segio direktitzen azikoek eta desin ingo zaigu. Hemen, bota deu, ja, mahaua, botako deu, albertginia, jarriko diogu gazta, eta labera dihua gratinatzea hau. Bale, iepa, dantzan da beditazte albertginia hauek. Bale, barroa. Eta barroa, eta harrapatuko ditut hemen hori zaizkitenak eta debai barroa sartuko ditut. Tablan gainin daude, txukun-txukun, hartu, barroa sartu, eta esan dako hauain. Gazta hartu, gainen jarri, eta laberatu. Hori da. Zer rintzen unzuk desberdina zure rezetan gaur dana mareatu izutela? Ba, bueno, iadan antzeko burrata baien hola erabili eta zea, saltxa ez da. Saltxa ez da. Zu gauzako etzeko daude eta... Obetu ez, obetu nik ez dute uste gaina. Desberdin iteko. Desberdin, hoi da, bere ikutu da eman, desberdin hain. Eta nik gaina hori esaten den, nik beti jendia esaten diot guk errezetak iteitugula, ez berdin-berdin aiteko. Baizik eta oinarri bat eukitzeko jendiak. Eta oinarri hortatikan, gero bakoitzak bere norantza hartu, bere espeziak bota, batzutan gehiago potxatu, bestean gutxio potxatu, serra gehioin, ez utzi gordina, nire batzutan, hor bakoitzak bere gustu askau. Eta hori da, horregatik da, eharra bakoitzak bere sukalde ditia, bere ikutu emateko, ez da? Hori da politian, edo ustez. Jendek esate itenen, jo, ba, nik, ez dakita huindet, baino aldauden ere erara, eske politiana, ba, ezin azkenen, ezin jo, bakoitzak bere gusturain, ba, edo? Dudi gabe, dudi gabe. Eta hori, ba, en musikako bertsioak iten dianian bezala, ez da? Hori da, bai, bai. Bat egiten du bertsio bat, baino bere ikutu ematen dio, eta hor dun, ba, nabar bintzea, ezin da, hon? Bale, jarrizak hemen bai, zutan ebai gazta, txizko emango jo. Dantzan dakau, eta hau jarriko dugu goi-goian, eh? Zeratik kan, albertginia inda dakau, en milorria inda dago, inbiar dana pixka gazta urtu, esan dizueten bezala, gaztau ez da kurruzkari geldituko, baizik nahi duguna da urtutzia, xamurra gelditzia, eta kurruzkaria hemen dekau gainean jartzeko. Horea. Bale, gero, inbiar duguna da, bueno, hau hemen dekan kentuko izut, gazta listo dakau, hoi ere bai, eta inbiar duguna da, hau, vuelta eta vuelta eman, hau beharra zioia, eh? Gazta hemen uzten bai azun jateko edo gordetzeko hemen gerorako. Busketa moztu zata pillo jango jau, venga. Bai, venga. Bai, bakoitzantzako bat, venga. Hola, bai, eh? Daztatu inberdia platera eratu horretik, ez da? Hola, hobeto itea lan, bai. Hola, hobeto itea lan. Hore, hemen dinkan kanpora. Hore, bai. Gio falta zaiguna da gainean gorringo txua jarriko jau. Txukun, txukun. Eta bago, azaurraka. Hau zuretzat, tan ez, eta baina. Txin, takizuek erakutsi zuena bezein hone dira, eske telebistatzeko gauzak ez dira probatzen da. Mm. Beti goguak inoitza. Ze gauza honda dan gazta, oh, eh? Ba. Oh! Gazta gabe. Gazta gabe. Zein gogen dun. Ai, ama, ze gauza goizua. Beti hau nola itean, eh? Ze erresa dan kurruzkari hau itea. Gazta jarri, utzi bertan goxatzen, eta azten danian moreno jartzen, kanpora atera. Ez atera gogorra da honian. Zeratikan, epelian biguna egotea. Emate guen dikanin gabe daola, biguna daolako, baina gero, ostutzen danian ja kurruzkarik egiten da. Bueno, eta hau itxura erra hartzen nahi da, ingo dugu hemen laga, guen ja subaxuan, zergatikan, utzi bihar daulako kurruzkaria itia, utziko dugu kanpoan ostutzen gogor gelditzeko, eta horrei beste minutu pare bat eman behar dugu, eta bestela gaur egunen gainean gaude, eta hor dut, guen txegatuz. Bueno, eta hemen txe, ja, haue jarri zaizkigu puntuan, egon dia, lau bat minutu egon dia, eta, bitu, ze gauza goxua, eharra, ze iria gainate aldia,
Bai, bai, bai. Bai, eh? Ire laguntak inola ez, eh? Itxura hobea, eh? Nik uste baina. Oin ikusiko, oin ikusiko. Vale, vale. Dastatzeak. Bueno, hau, ingo diuna da, ohetxo bajarri ik prespatu egen nasketa berezi honena. Dakala tipulatxa, perretxiko, eta gero bai bota diola, ardo gozua, salda pixkat, eta ez negain pixkat bukatzeko. Bale, ohetxua jarri diou, jarriko deu hemen bolo bantxua, horrela, lekoa ingo diou, guain banijua, gorringuan bila, gorringuain detena da hemen ur epeletan jarri, iturriko ur epeletan, ez ura irekiten, Zatik, bestela gogortu ingo zaigu gorringua. Eta, iten detena da nola uretan daun ur epeletan, jartzen de papela, oa jartzen de talboz, ur guztia ateatzeko, vale? Eta hemen guain, zanpatzen de tola goiarakin pixka barroa, zulotxo bat iteko, bertan jartzen de gorringua, eta banijua kurruzkarian bila. Beitu, jarriko diogu hemen. Iepa, kurruzkaritxua hola pixatu gerra, vale? Eta, albaka ostotxo txiki bat gainean, eta batzuk bazterrian. Eta egin diugu gaurkoa. Eskerrik asko, Iñaki jauna, etortzeatik. Plazera hundi bat iri ezagutia pertsonalki. Eta jarraitu goxatzen, goxatu arazten, da betikua. Guda noi edakusten. Hori ez aki zalantzai, gozatzen deun hori gozatzea oso gutxi gozatzen zaigu. Bika, hemen olio pizatu bat. Bueno, eta hemen txe, Iñaki gastrok eta bilok, indeun errezeta, bere sare sozialetatik harrapatua, mil esker etortzeatik, jarraitu goxatzen, eta goxatu arazten gudanok ikasteko. Agur, agunak. Agur, agunak.